Bertso saio hau antolatu du Polen argitaletxeak, Polen da argitaletxe katalan bat kooperatiboa, eta momentu honetan da euskaratik katalanera itzulpen gehien dituen argitaletxea, idazle asko itzuliak izan gara, eta igaz etorri ziren eta egin genuen ez bertso saio gauza diferente bat, inguru bat, eta aurten pentsatu dugu bertso saio bat egitea, hain justu hartu dugu aitzaki modura Uxue Alberdik 2019an idatzi zuen kontrako estarritik emakume bertsolarien testigantzak, aurten katalanera itzuli dute, Revers, Testimoniz de Donas Katalanas, eta aitzaki horrekin antolatu dugu bertso glosa saio bat. Bi bertsolari, Uxue Alberdi eta Onintzen Beita, eta bi glosatzaile, Ester Santos eta Berta Jos, egonda bebai estilizazo da liburua katalanera itzuli duena, eta, antolatu dugu bertso saio bat, eta aprobetxatu dugu bebai galdetzeko glosatzaileei zenolako harrera izen duen liburuak Katalunian, eta horretaz hitz egin digute, eta orduan gauza diferente bat egin dugu. Moltes festes hem muntat per esquivar línies rectes i és que mira ens hem cansat de ser mones i correctes. Festa asko egin ditugu, bide zuzena ekiditeko, da kontu da nekatu ideala, txintxoak eta lanak izatea. L'acte d'avui per nosaltres és la culminació una mica d'aquests dos mons, del versolari i de la glosa, en els cossos de les dones, que fins un moment no coneixíem i gràcies a la Revers s'ha fet com aquest pont i ara veiem que tot i ser en contextos diferents, l'engranatge és el mateix, els mecanismes són els mateixos, l'estructura patriarcal desgraciadament és la mateixa i per això per nosaltres és com una sort tenir l'oportunitat d'agafar aquest llibre i fer-nos-el també nostre per les glosadores. Ez gendun inundik inora espero kontrako estarritikek indun bidea iterik. Egia esan, ez geneukan espektatiba argirik, bagenekin guretzat lan importante bat zala, bai geure bizipenak hitzetan jartzekoa, antolatzekoa, pentsatzekoa, teoria feministarekin uztartzekoa, baina ez genekin ze harrera ukiko zuen Euskal Herrian bertan, eta are gutxiago, inoiz burutik ez zitzaigun pasatu beste hizkuntza batzutara itzuli zitekenik. Eta lehenengo 2000 eta ez dakit orain dela 2 urte ustete argitaratu zela gaztelaniaz, Reverso izenburuarekin, eta aurten udaberrian Revers katalanez. Eta horren aitzakian edo horri esker ezagutu ditugu glosadora katalanak, baina baita reggae feira feminista galegoak ere. Eta suerte eduki dugu haiekin batera kantatzeko, bai Katalunian, bai Galizian, eta gaur lagun katalanak ona etorri eta hemen kantatzeko. Nik uste giro polita egon dela, posa, eta nik uste dute liburuak kritika asko egiten du, kritikatik abiatzen da, eta minetik edo, emakume bertsolariek jasaten dituzten minak edo, baina nik uste dute ekitaldi honetan, eta nik gai jartzaile moduan ere eman nahi nion beste zentzu positibo bat, ikuspegi positibotik begiratu egindana, eta emakume bertsolari eta glosatzaileak egiten ari direna.